Unai, normalian betzaidak bere amaren aholkuak jarraitzen ditu. Nik uste hori aldatu behar dugula. Nik uste baietz. Gaurkoan guk emango dizkiogu aholkuak. Arrazoia duzu. Betzaidarentzat arropa aukeratzen? Bai. Gizonezkoen arropan. Bai, konturatu gabe. Nik uste, azken finean edo nork jantzi dezake, eh? Gizonena o emakumea, edat alderantziz ere. Bai, nik askotan jartzen dituk gizonezkoen galtzak. Nik baita. ze polita, kolore pile batetan daude hemen gainera. Hemen aukeratu ditugun hiru proposamen zuretzako. Joera jarraituz, guztiz, sofistikazio puntu batekin, baina baita ere eroso, ez da, Maite? Bai. Egin deguna izan da estilo desberdinak aurkeztu. Eta baita ere, nahi deguna da pixkat ideiak eman ze eguneko zein momentuan erabili ditzakezun bakoitza. Lehendabiziko inpresioa. Bueno. Interesgarri jarri behar dago. Bai, a ver, bota. Bueno, nire estilokin ez dijoa. Ezberdinak ikusten dituzu, berria da zuretzat hau. Bai, oso berria. Zein da hurbilena zuretzat? Ikusi juten den hiru proposamena lehenengo xok bat izan denetako. Zer nuen uste, horako proposamenak izango zenik. Erdikoak dauka esport puntu bat. Bai, puntu bat, baina adibidez urre koloreko jertxe edo niki hoi ez nuke jantziko. Dizbira asko, jantzi dituzu. Agar jantziko bai. Baina, gero lasaiago ikusi ditut, eta bueno, ba. Eneritz esport txik estiloarekin hasiko gara, gure proposamen honekin. Lehenik eta behin txino galtza txuri bat, klasikoa, oso erosoa. Goiko partean itxasontzi lepodun jertxea, urre kolorekoa, dizdira pixka bat, gero bamba batzuk. Urre kolorea eta txurila nahazten dituen zapatila. Gogoratu guzi hau joera dela, tendentzian dagoela, beraz gure proposamenak pixkat hildo hartatik dihoazte. Betzaida, beste proba bat, sofistikatu puntu batekin, gaberako, afari bat, zita bat, agian parranda ez. Baina, begira nolako ebaketa, lepokoa ere. Bekaldea eroso. Gehien gustatu zaidena lehenengoko begiradan, izan da xaguzar mangak zeuzkena edo. Leginak. Eta sandalia, baina zuzena. Sentsazioa? Gustatu zait alkandora eta galtza elastikoak, baina sandaliak ez. Hirugarren proposamen honetan ez dakit oinetakoekin asmatuko ote dugun. Errazago hori. Igual. Bueno, hippie estiloa gustokoa dezula esan duzu, ezta? Bueno, hau hippie txikaren barruan sartuko genuke. Buzoa, gorria, oso kolore bizia, politia, ez da morea, baina kolore eharra du. Gerrikaldean jarri dizkiogu, tatxetadun bi gerriko, pixka bat txik puntu hori emateko, eta sandalia bajuak. Hipi kutsu horrekin baita ere, ze iruditzen? Bueno, probatzeko kuestioa, beh. Esan diguzu, normalean bularraldean izate dituzula arazoak, arroparekin, hemen V-formadun eskotea aukeratu dugu, baita ere oso egokia delako bularrari forma emateko eta baita ere ospolita egiten duelako. Ikusiko dugu nola dihoak izun. Probatzeko prest? Bai. Unai, prez haude? Aiko, gorekin. Bai, zebetzaida gogorra izango da gurekin, eh? Bueno... Gusiko deu. Betzaida, aurrea! Tolosaldeko neska txabat ezagutu nuen Urduri! Euskat, agarro xamar. Bueno, atzeti politia beletzen da. Bueno, eskerra. Bai, galtzak ondo, eh? Galtzak ondo. Bai. Zapatia, bueno. Arrar ikusten zara. Bai, oso. Oso. Jarrera ere alatu zaizu. Urre kolorea gatik da.
Bueno, pixkat, baina zapatilek, ba, ez dakit, zeskit, hola asko gustatzen. Ez da zure estiloa agian, ez? Da, hau ez dakit, igual itxiegi, bueno, baina atzeti politia. Iriki dezakegu pixka bat ere, nahi izan ez gero. Hau ere, honekin jolastu daiteke. Bestela, bueno. Komoda nago bintzeti. Eroso zaude. Bai, bai. Bai, bueno, behintzat. Doratua, hortxe, hortxe, galtzak ondo baino goikoa. Betzaide, arroba probatzen dezunen eta ispilu horrean jartze zarenean, zer da lehenengo gauza begiratzen dezuna? Bueno, generalen ez bestela, ba, pixka bat. Bularraldea eta ipurdialdea. Ipurdialdean esan duzu, ondo ikuste zula. Bai, politia egin du. Ez dalako ikusten. Ez, bueno. Ez, baina nik uste prakak ondo ematen dizula. Bai, bai. Gero oso itxia da, esan dezun bezala. Bularraldean nola ikuste zu? Diferente. Pixka eta arraro baina guen da. Arraro. Eske... Forma. Bueno, momentuz arraroa ikusten da, baina lehen pauso bat besterik ez da. Altuago ikusten zara. Hori bai, bai, bai. Eta gainera hori gustora. Ah, bai, bai, bai. Venga, bai. Ni atura gustatzen. Bai, ez, bueno, ordu madak igu takoiak. Betzaida, hau manikean gustatu zaizu, bai. Nola ikuste duzu zure burua? Bueno, pixka eta arraro. Arraroa izango da hitza betzaidarekin. Hori guztoko edo ez? Bai. Bai. Eta buelta eman da? Eta gero osagarri bezala, adibidez, kasu honetan, poltsak azkenean ere jarrera markatze izu. Kasu honetan horrela... Horrela oso eroso eta horrela... Horrela baita. Sofistikatu ere. Señorita, señorita. Betzaida, ezer esan aurretik, nik nere iritzia emango izut. Hiruretatik, hau da, gehien gustatzen zaitena. Eta unaiei, behar dut. Niri baita ere. Buzoarekin oso ondo ikusi dut. Ze iruditu zait oso ondo zetorkiola bere gorputzari, biziposa eman dio aurpegiari. Bueno, ondo, gustatzen zait. Kolorea pixka eta ziren txoke bezala indit, baina gustatzen zait gainaz. Txaketita honekin. Politia da, bai, oso erosoa, ere baita ere. Nik ikusten dut betzaida, herrian ere horrela. Bai, noski! Bai. Herrian, irian, ondartzan... Bai, zebetu, nik bilurra neukan lar sofistikatua, gaberako, joera duna zen edo ez, baina oso natural egin dozu. Ez ara ikusten herrian horrela? Ez, baina guen. Bueno, baina puntutxo bat agian bai gehitu behar diogu, ez? Bai. Baina ez zara ikusten kolorearen gatik? Ez... Nik uste zalantzak ditula eta pixkanaka aziko dela. Bai, eske kosta egiten da lehenengo pausua ematen da. Lehenengo pausua ja eman dezu, beraz hori ja pasa dezu.